3. Saludos aquí en Duena, Ezkerrekoarekin soinua, eskubian daka musika dekora guztia, eta Ezkerrekoarekin egiten ditu soinua. Nasketzeko behar dugu nasketa maila. Dala... Nasketa maila. Hau da nasketa mai bat. Eta honek egiten duena da, nastu. Nastu. Hau da kanale bat. Biak batera, oi. Oain bakarrik ezkerrekoa. Eskubikoa. Eta ezkerrekoa. Eta horrekin jolastu iten du eta nastu iten ditu gauza ezberdinak.